zinegotzi maiteok, bonillak, bonabilak, poliziak, guardia zibilak, toreroak, eta arantzakatean. Gira dadia, meserez, epan dadia, beto esan da. Hortengo goia saria jasotzera gure lagun, Buri Allen! I speak a little bit of Euskara. Euskarrik asko, paradisu honetan, nire film berria grabatzen usteagatik. Perdón. Estoy muy orgulloso. Gracias, gracias. Voy a firmar San Sebastián como se merece. Y no pienso retirarme de los escenarios. Voy a morir grabando como siempre he hecho. Gracias, San Sebastián. Eta bueno, eskerrik asko, Buri, benetan, eskerrik asko, egin duzun lanagatik. Eta bueno, orain jaia jarraitu egin behar du. Eta Santa Maria Elizaron joango gara. Aurten aldaketa txiki batzuk. Ez dago paseiorik. Ez dago paseiorik. Beraz, binaka ez errez, danak batea. Lehenengo, iriko buruzagiak joango gara. Mineu, zinegotziak, murillak, militarrak, guardia zibilak, erren jauna. Ondorenean musika banda joango da, eta azkenek zuek danak batera ene donostiar zintzo eta zuzenok. Zarrai dezala festak!